paisaia bat edo aintzinamenduan emekitze bat topatzen den aldi guziz, importantea dela Ipar Euskal Herriko jendartea, bere ainiztasunean, hori izan dadin, seinalatzeko, Pariseri eta Madrileri. Erne gelditzen girela, eta guretako ez dela zerbait bukatu, etaren desagertzearekin eta desarmatzearekin. Gatazkaren ondorioen konponketaren aurrialdea oraino itzultzekoa dela, bat direla hainbat gai tartean presoen gaia, hori da gaurko manifaren gaia, eta orduan emezu horren zabaltzeko gira hemen eskualizia bai duzen. Bai, berriz ere hemen gira dei bat luzatzeko gure gobernuari, frantziakoari eta madrilekoari bilbotik. Ebe reiteko berriz negoziaketak hasdizatzen eta egin dituzten urratsak orain arte segi dituzten bakea lortzeko hemen eskolerri xoko untan. Nahi baitugu bakea osatu eta geroari buruz eskolerri baketsu bat eraiki. Galdegiten dugu orain negoziaketak berriz hastea eta segitzea preso guziak horbaldiak izan arte eta biztan dena DPS estatusa dener kendia izan daina. Eta, bon, ez da bakea ono hortan izanen, gero beharko da segitu eta hori eskaldun guziak bakian bizi izan arte eta elgarrikin bizi izan arte. Hemen ere bai Baionan egite, ez bakarrik Bilbo, ez Baionan egitea manifestazioa nire oso garrantzitsua iruditu zait. Eta gainera irudikatzen dugu nola gainera hemen Baionan adibidez hegoaldean sostengatzen duten zenbait partidu ere bai hemen dauden. Eta hori azpimarratu behar dugu. Hemen dago PNV sostengatzen manifestazio hau. Hemen dago Parti Sozialist Frantses. Orduan zer dela eta hegoaldean ez dugu lortzen hori partidu horiek ez duten oraindik Bilboko manifestazioari babesa ematen. Orduan kontraesan guzti horiek jarri behar ditugu agerian eta nik uste dut gaurkoa oso garrantzitsua dela, baina presonaldeko dinamika ezin dugula mugatu bakarri manifestazio batera egiten ari garen orain urtero, ez? Baizik eta orain dela momentua egiteko kriston bultza eta behar dugu alik eta presio gehien egin gizarte zibila bezala partiduak ere bai mugitzeko eta lortzeko euskal presoak Euskal Herrian izateko alik eta azkarren. Daia legeak ezarri behar dituztenek ez zuten entzungo egiten, ez? Azkenean ez dakigu ere zein neurritaraino balio duen honek, ze eta planaren ikusi besterik ez dago, ez azkenean alderdi batek egindako lege batek, ez? Zaplana legeak agian izango du azkenean giltza gaixori dauden presoak ere kaleratzeko eta nik bereziki preso hoiek ditut gaur gogoan, gaixotasun larria dituzten preso hoiek. Presoa kalera, amnistia osoa, presoa kalera, amnistia osoa, presoa kalera, amnistia osoa. Ahmagabetze eta Parisko manifestazioaren ondotik Justizia Ministerioarekin irekia izan den eztabaida espazioak aurrera pausoak ekarri ditu. 25 preso hurbilduak izan dira Mont de Marsan eta Lannemezaneko presondegietara. 22 DPS estatus kenduak izan dira. Presoen bierenak hunkiak izan dira mugimendu honekin eta baikorki baloratzen dugu. Baina gaur, mugimendua gelditua da. Ez dugu ulertzen eta ez dugu onartzen ahal. Egoak ebaki banizkio neuria izango ze